Bai? Egunon eta ongi etorri, batetik kontseiluko bazkidei, eskerrik asko, eta nola ez, egunon eta ongi etorri, eta eskerrik asko erabideetatik zatozten kideoi. Justu, adierazpen hau irakurri ostean, kontseiluaren aurtengo batzar nagusia egingo dugu, eta abagune hau baliatuko dugu, edabideen bidez, gizarteratzeko irakurtzera noan adierazpena, funtsean gonbidapen zehatz bat dakarrena datorren abenduaren 27-rako herritarrentzat. Beraz, oharra, euskaraz irakurriko dute adierazpena, gazteleraz ere baduzue, baina adierazpenaren irakurketa euskara hutsez egingo. Beraz, euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan bagaude ere, indartsu abiatu dugu urtea euskalgintzako eragileok. Apirilean euskararentzat justizia eta justizia euskaraz aldarrikatuko dugu Baionako kaleetan. Maiatzean euskaraldia egingo dugu. Euskararen erabilera aktibatzeko ariketa sozial handiena. Abenduan euskal kulturaren topagune den Durangoko azokak 60 urte beteko ditu. Urte osoan zehar, euskaltegiek, hezkuntza zentroek, euskara elkarte eta aisialdi taldeek, askotariko erakunde, kirol elkarte, enpresa, eragile eta orokorrean milaka herritarrek euskarari bizitza ematen jarraituko dute. Eta kalean, etxean, plazan, egunkarietan, aldizkarietan, irrati telebistetan, sare sozialetan eta mota guztietako kultur adierazpenetan euskaraz bizitzeko eremu erosoak sortzeko eta elkarlotzeko lanak ez du etenik izango. Azken hamarkadetan euskararen biziberritzean egindako urratsak ukaezinak dira. Hala ere, susperraldi ziklo hori agortzen ari denaren zantzuak nabariak dira datu soziolinguistikoetan eta horietatik abiatuta euskalgintza instituzional zein sozialetik azken urteetan egin diren diagnostikoetan. Asko dira kezkatzeko gertakari eta datuak. Besteak beste, ezagutza erlatiboa apaltzen arita oraindik Ipar Euskal Herrian. Nafarroako ikasle berrien erdiek baino gehiagok ez dute euskararekin harremanik izango beren ikasketa ibilbidean. Edota erabilera soziala jaisten ari da eremu euskaldunenetan ere, baita arnasguneetan ere. Halaber, euskara ofiziala den eremuan, euskararen normalizazioa xede duten politikak eraisten ari den oldarraldi judiziala iristen ari da auzitegietatik. Euskaldunon eskubideak, hizkuntza berdintasuna eta gizarte kohesioa kolpatuz. Adiera juridikoa duen oldarraldia, baina gero eta gehiago adiera politiko eta diskurtsiboa daukanaz. Eta egiturazko minorizazio egoeraren punta, gero eta gutxiago direla, euskaraz erdaretan baino errazago moldatzen diren hiztunak. Egoera diglosiko batean horrek esan nahi duen guztiarekin. Gainera, globalizazioaren egungo aldaera muturrekoak zaildu egiten die hizkuntza minorizatuei normalizazio bidea. Are, sozialki bizeirik irautekoa. Euskara ez dago dinamika horretatik salbu. Izan ere, globalizazioaren parte da mugikortasunaren biderkatzea, komunitate bizitzaren lausotzea, eta hizkuntza praktika berriak sortzea. Praktika berri horiek hizkuntza nagusienen alde jartzen dute balantza. Euskararen kasuan, bereziki, gaztelera eta frantsesaren alde egiten badu ere, gero eta gehiago baita ingelesaren alde ere. Mugikortasun handiari gainera bizitzaren digitalizazioa gehitu behar zaio. Bizimoduaren parte handi bat repeta teknologiko berriei lotuta egiten dugu. Pantailan bitartekaritzaz. Eta horiek ere, arestian aipaturiko hizkuntza hegemonikoarekin datozkigu. Halaber, testuinguru honetan, gure gizartearen osaera soziodemografikoa ere asko aldatzen ari da. Eta gero eta gehiago dira euskal herritar berriak. Besteak hizkuntza batzuekin datozkigunak. Abiaburuan esan bezala, faktore guzti hauek aintzat hartuta, azaroan
euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan daudela adierazi genuen kontseiluko kideok. Etzen arrangurarako deia izan, baizik eta euskararen normalizazio eta biziberritzea onbideratzeko lehen urratsa emateko modua. Auzia, agenda politiko eta sozialaren ardatzean jartzeko aldarria. Gauzak honela, euskararen normalizazio eta biziberritzeak erronka handia du eskuartean. Eta bultzada sozial handia beharko da, erronkari euskararentzako aukera bihurtzeko. Iazko euskararen egunaren testuinguruan urrats bat aurrera egin eta larrialditik indarraldira bideari ekiteko beharra aldarrikatu genuen kontseiluko bazkideok. Eta 2025 urte hau, euskararentzat eta euskal hiztun komunitatearentzat garrantzitsua izango dela iragarri genuen. Alde batetik, akordio soziopolitiko berri bat bideratzeko lanean sendo ari garelako, eta lehen emaitza badatozelako. Zentzu horretan, erakundei eta eragile sozial eta politikoei dei egin genien euskararen auzia, euskararen normalizazio eta biziberritzea agenda politikoaren lehen lerrora ekartzeko. Lehentasunetan jartzeko, egiturazko arazoei erreparatzeko. Bestetik, herritarrak gonbidatu genituen euskararen normalizazio eta biziberritzeak behar duen arnasa berri horren kide eta bultzatzaile izatera. Abendurako ekimen sozial handi baten proposamena egingo genuela iragarri genuen. Hain zuzen ere, bereziki horretara gatoz orain. Herritarrei egindako gonbidapen hura berritu eta zehaztera. Izan ere, sinetsita gaude euskarak behar duen pizkunde berria, gure historia sozial garaikideko beste kinka larrietan bezala, herritarren kidetzatik eta bultzadatik etorriko dela. Horregatik, 2025ko abenduaren 27an, milaka euskaltzale batuko dituen ekitaldia egingo dugu Bilbon. Bilbao Arena. Euskarak behar duen indarraldia gorpuzten hasteko lehen urratsa. Beraz, euskaltzale guztiei, baina oroak justizia sozialean eta gizarte kohesioan aurrera egin eta dibertsitatea bermatu nahi duten herritar denei, beren egutegian abenduaren 27a ondo markatzeko eta egun horretan gurekin egon eta euskarak behar duen pizkunde berriaren parte izateko deia egiten diegu. Ekitaldi hori, pizkunde horretarako bidean etorriko diren beste mobilizazio batzuen abiaburu izango da. Eta garrantzitsua da, lehen urrats hori sendo ematea. Bagoaz, larrialditik arnasa berritzera. Eta elkarrekin egingo dugu bidea. Eskerrik asko.